Aurten egindako inkesten arabera, Hernaniko biztanleen 177ak ulertzen du euskaraz, baina 130ak besterik ez du erabiltzen. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hori hobetzeko? Ongi etorri euskararen jedia izateko tutorialera. Denda batera joan eta lehen hitza zein hizkuntzatan egin ez dakizunean, piztu pilotua eta egin lehen hitza euskaraz. Legaza fresko alda? Bai, noski. Eman pilotarde. Erabili euskara, euskara erabili. Euskara zakien lagun horrekin elkartu, baina beste hizkuntza batean hitz egiteko tentazioa sartzen zaizunean, Hizkuntza bat ez da galtzen ez dakienek egat. piztu pilotua eta erabili euskara. Erabili euskara, euskara erabili. Euskaldun zar batekin topatu, baina tximista baino azkarrago hitz egin eta ezer ulertzen ez diozunean, Kaixo. piztu pilotua, esaiozu motelago hitz egiteko eta animatu euskaraz hitz egitera. Da zu zer moduz? Ondo, euskarari dun parte hartzen. Erabili euskara, euskara erabili. Taldean egon eta guztiek euskera ez den beste hizkuntza batean hitz egiten dutenean, piztu pilotua eta erabili euskara. Erabili euskara, euskara erabili. Badakizue bada, piztu pilotua eta erabili euskara.